musikariok eta bai dantzariok eta artearen beste esparru guztietan hiltzen garenok. Gure musika, gure artea kalera, plazara atea nahiko genuke guztiak ikusteko eta guztiak osatzeko gure arteaz. Bai musika, bai dantza edo beste dozeinek eta artea plazara da gure lema, gure nahia eta gure gura. Beraz, ezin den momentu hauetan, hemendik etxetik egin beharran aurkitzen gara. Baina aurrerantzean espero dugu, Hondarribia herri txiki izanik ere, plaza txiki pila ditula eta babes neurriak izanta, pandemia honi iskile egiteko, badaukagula tokia plazara eramateko gure artea eta musika eta dantza guztia. Zuekin, Mufloi, Hendrix eta Makarela, marmoka gara. Kaixo, Eta Semizarran gaude, Semizarrako auzoan gaude, etxean bertan, plazer bat dela lagun artean geratzea. Eskuak ondo garbitu ditugu, gelakin, 2 metroko tartea ia betetzen dugu, baina, bueno, famili bat gera, eta pandemiri aurre egiteko elkartasuna behintzat ondo pasatzea da. 4 kantu eskainiko dizkizuegu gaurkoan, bale? Eta lehenengo kantua izango da Zalantzarik gabe. Zalantzarik gabe, duela gutxi grabatu honen kantua da, eta interneten dago, Marmoka Bandcampen daukazue entzungai, eta alaxe da, gure kantua. Zalantzarik gabe. Yeah! Baina nezarituta zuzen bidean arazorik gabe utzi dut bihotza orain aurrera goaz topadak eman zinean bazabiltzare utzizazu bihotza gure aurrera joateko joera honekin. Zertxi bakarrik ez zaudelako ikusi aurrean duzun bidea ibiltzeko den bidea aukera berri bat ni nahi nuelako izan da gehiegin eretzat kateatuta nintzen bai zalantzarik gabe ez nahi zurea, orain aurrera goaz, taupadak emanaz.
Bueno, hau izan dudale gure lehenengo kantua, dola gutxi grabatu genuen, lagun batek grabatu zigun, kantutxo hau zalantzarik gabe da, pixka pop kutsua daukana, baina badakizute marmoka taldea pop, rock, punk, noiz eta holakoak egiten ditugula, baita folke. Bueno, etxealdi honetan espero dugu probestu duzutela beste gauzak egiteko, gu kantuak egin ditugu. Eta horrentxe bertan beste kantua joko dugu eta aurkezpena hause da, jendix esaten du, eta hortzik esaten du, eta gure muflo izaten du. Suge gorria Gabonen bakarri daudela, osea, suge gorria Gabonen, osea, Gabonen, Afrikan, hemen Hondarribian ez daude, baino gu kantutxoa batera genian. Venga, ba, tipo, ba. Horrela. Afrikako zure gorria, gozoitzu eta egarria, argazki batekin izutu ditu, lekuko guztiak, emakume baten txatxan, eratu da zurria bezala, ere musitua, guztiak haren bila, inguruko mendia, Zuztan dauden bitartea, sinezgarritasunezan, ondo aztertu gabe, nola raio iritsi ote da, narraztia ona, zuge gorriaren itzal luzea, oska eginez gero ez daitela zain. Hondarribita New York, Jaizkibeko gunezetan, xirauna daude eguzkitan, xirauna daude eguzkitan, xirauna daude eguzkitan, xirauna daude eguzkitan, haua zabaltzen, xirauna daude eguzkitan, xirauna daude Zuge gorriaren kantua, zuzenean, Hondarribitikan, eta mundu guztira, teratuko den kantua. Bueno, guk itxialdi honetan ezin izan dugu ensaiatu, badakizute Siloziben ensaiatzen dugula marmokatarro, eta jende pila bat ezin izan du, entsaiatu. Baina, moldatu gara nola baita ere etxealdi honetan, elkartzeko, aukera izan dugunean, ez dakitzen bagarren fasean, eta, elkartu ingara. Eta, bueno, hemendikan esan nahi dizuegu dela etxetikan egin eta musika sortu eta artea egin, osea, ekoiztu, edo nola bai, arte edo. Gogoa behar dira, eta bueno, hala ere, esan bezala, uste dugu eskaxa dela Hondarribia honetan, eman diran pausoak, zeren pentsatzen dugu hemendik aurrera
ja egun eman zipezkela pauso eta ekintza gehiago kaleetan, plaza guztitan, zeren babes neurriak horla izan daitezke bermea izan dezakegu kaleetan, plazetan jotzeko ja duela egun batzuk aurrera eta jendeari artea erakusteko, bai, dantza eta beste ekintza guztiak. Hau holgera dadila, baina gu hemen gaude, ekainaren 2020ko ekainan sartuta gaude, eta hau da gure eskintza etxetik. Bueno, eta txapa guztia sartuta gero, hortzi, mufloi, Urrengo astia goko dugu. izokina. Eta orain amaitzeko, beste bi kantu jarrok joko ditugu, eta kantu hau izokina izena du. Izokina. Da garai batean, Hondarribiko arrantzaleak arrantzatzen zuten arraina, birasoan gora gotxi faten zena, baina ez zuten hainbeste matea, ez zuten gogoko. Izokina ez zuten oso gustora jaten ez, esaten zuten arraia arrero xabat zela. Urgeza eta urgaztikoa izaki, baina guk izokinaren kebenari eta bidaiari kantutxo hau egin diogu. Horrea. Ba, izokinaren antzera, ibai berdinen izera, korrontearekin batera, korrontearen kontra. Izokina bezala korrontearen kontra, korrontearekin batera, eskerrak ibaiak eroz eta garbiago dauden, eta izokina bere erreka ezagutzen duen, eta haraino iristen den berriro, gu bezala. Gure eta nola iristiko garen, baina, bueno, placer bat hemen egitea. Eta amaitzeko, Gugera jendea. Jendeiz, hitz bat edo beste. No izateko ez, gugera jendea. Gugera jendea, herriko jendea, eta beti hemen egongo gerala. Berara eta, bueno, espero dugu tartetxo alai bat ezagutzera gurekin, gu bezalaxe. Eta kantua, mufloi, hortzi. Come on, let's go!